Aitonak konta idazu, haizeak esaten duena. Aitonak kanta idazu, txoritxoen kantu alaia. Mendietan kulunkan pozik, odeiekin jolasten naiz ni. Aitona, ni beti izango naiz zurekin. San Jose Loreak. Lambro, zer duk? Baina Lambro, zu berriro! Zatoz ona! Begira izar hoiei. Entzuten duzu? Entzun, Lambro. Izeiak kantuan ari dira. Heidi, Lambro, zatozte biok, amaiketako egiteko ordua da. Bizkor! Bai! Guazen, Lambro! Oi, itxaron, eskuak garbitu behar ditut aurrena. Beroa dago. Ui! Elurra urtzen hasi da. Lambro, zatoz loreak daude elurpean. Hori usaina, ze usain gozoa. Usain du, Lambro. Kontuz, etzazu puskatu. Zaude hemen, Aitonaren bilanoa erakutsi nahi dizkiot. Aitona! Aitona, zatoz! Zergatik zaude horren pozik, Heidi? Zatoz gauza bat ikustera.
Begira, loreak daude elurpean, ze izen dute? Hoiek San Jose loreak dira. San Jose loreak? Bai. Udaberria iristen denean, elur artetik agertzen dira, aurrenak dira loratzen. Udaberria? Udaberria iritsi da? Ai, oso politak dira udaberriko loreak. Zer da zarata hori? Zer gertatzen da, Aitona? Elur jauzia da. Elur jauzia? Bai, giroa epeltzean, hangoian mendigailurretako elurra urtzen hasten da. Eta gero maldan behera erortzen arrapala da. Udaberriaren seinale ere badira. Arriskutsuak dira oso, harrapatzen bazaituztea, kabo. Tira, 11-koa zain dugu. Guazen. Hau poza, udaberria iritsi da! Heidi! Ze? Eseri eta bukatu 11-koa lehenbizi. Bai! Egunon, Lambro! Kontxo? San Jose lorea! Egun, Heidi, jolastuko gara lerarekin. Baina, ze egin duzu? Zergatik buskatu duzu? Zergatik hartu duzu San Jose lorea? Nik ez dut hartu. Arraiopola, Lambrok zeukan muturrean. Abai, zuk egin duzu? Gaiztoa! Emaidazu lorea, pello. Tori. Ondatuta dago. Egunon, generala. Ze, egin alduk 11-koa. Kaixo, egunon. Bai, egin dut. Haragi gozoa dugu gaur. Nola, haragia? Ator buska eder bat jatera. Ongi! Itxura ona benetan. Aizu, pello, badakizu. Aitonak esan dit San Jose loreak udaberriko loreak direla. Ni banekien hori. Entzun. Zarata hori ere udaberriaren seinale omen da. Entzun duzu, pello? Pello! Oso gozoa dago. Tripontzia! Ez duzu nahikoa janala?
itxaron pixka bat. Begira! Arraio pola hartu egin duzu. Lehen aserretu egin zara nirekin. Hau behar dut ordea. Ez dut ezer ulertzen, Heidi. Amona! Heidi etorri da! Kaixo, aurrak. Kaixo, Amona. Kaixo izeba Bridget. Zerbait ekarri dizut. Kaixo, Heidi, zer da? Asmazazu, Amona. Eskerrik asko, Heidi, ze lore ote da. Badakit, San Jose lorea da. Bai! San Jose lorea usain gozoa du ezta? Bai, gozoa. Uda berria iritsi da antza. Azkenean etorri zaigu eguzkia, Bridget. Bai, alaxe da, ama. Uda berri usaina du. Heidik uda berriaren usain gozoa ekarri digu. Jakina, Heidi udaberria bezalakoa data. Eskerrik asko, Heidi. Joango gara, Heidi, berandu da. Guazen. Bai. Bueno. Agur, Ramona, laster itzuliko naiz. Agur, txiki. Eta kontu handi zibili, pello. Heidi neska maitagarria da. Ezingo duzu, Heidi, ezingo duzu. Bai horixe, eskuekin gidatu eta oinekin gelditu. Ederki, saiatu ba. Noski, ikusiko duzu. Igo zeu ere. Aurrera! Ai! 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 Ai, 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 ai! Ai, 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 ai! Eskuinera! Ai! Ai, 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 ai! Eskuinera! Ai, ai, ai! Ikusten orain berriro. Ze? Kontuz! Kontuz, geldi! Ai, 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 ai. Ze, pozik zaude orain. Banikien lortuko nuela. Bagoaz! Korri! Kontuz! Ai, ai! Ikusiko duzue! Aizu, neska hau ez alda Heidi. Eta zuri zer, Esan, zu zara Heidi famatua? Erantzun, katuak mingaina jandizuala. Ez dit jan. Zer? Bai? Esan, bai ala ez. Bai, ta ze gehiago nahi duzue. Heidirekin ibiltzen da beti. Jo, pello, neska bihurtuko zara beti Heidirekin ibiltzen bazara jolasean. Ixo, zurtia. Gezurra, gaizto
zarete! Gaiztontxak eskatu barkamena, bere alaxe! Zer diozu ordea? Harrotu egin zara neska aurrean dagoelako. Barkamena eskatzeko! Ederki! Barkamena eskatuko dizugu lera lasterketa irabazten baduzu, ados? Ongi da, irabaziko dut. Binaka joango gara, gulera honetan eta zu eta Heidi bestean. Ze? Ze, konforme? Irabaziko dugu. Gogoratu, barkamena eskatu beharko duzue. Heidi, zure itona bezain buruko gorratzera, ia. Az gaitezen ba. Beldurrak zaude? Aurrera! Ze, prest! Gu bai zeren zai zaudete? Abantaila emango dizuegu nahi baduzue. Ez da pentsatu ere! Herriko plazaraino joango gara. Ederki! Iruraino kontatu eta aurrera! Eldu ondo Heidita ez erori, Bai! Presaudete? 1, 2, eta 3! Apa! Aio! Bizkorra pello! Guk irabaziko dugu! Koko zorro! Bertan gaude! Irabazi dugu, opa! Heidi! Arraia pola, Heidi! Heidi! Pello! Heidi! Ondo zaude, Heidi? Bai, ondo nago. Eskerrak. Irabazi dugu. Barkatu. Ez da ezer, Heidi. Pello! Abixatu urrena lasterketa egin nahi duzunean! Ziztu bizian jaitsi gara herriraino, Ze moduz ote daude? Hauntzak? Ondo egongo dira. Non ote dago elurtxo? Pello goazen ikustera. Orain? Orain ez. Ez da pentsatu ere. Orain ez dugu hauntzak ikusteko astirik. Garaiz itzultzen espagara aitonak errieta egingo digu. Badirudi euria egingo duela. Tira, guazen bizkor, Heidi. Arraioa. Ikusten, euria hasi du. Guazen, basotik. Heidi! Pello!
Pello, non zaudete? Nekatuta zaude, Heidi? Bai, pixka bat. Bide zidorretik berehala iritsiko gara. Eskerrak. Heidi! Heidi! Kontuz! Oso ikaratuta dago Heidi. Pare-parean ikusi du arriskua. Aitona agertu izan ez balitz. Elur jauzia hala eta guztiz ere, udaberriaren seinale da. Etorri da berriro udaberri fresko eta alaia alpeetara. Oreinak ere agertu dira, eta Heidi kongi etorri beroa egingo dio udaberriari.厳しかったアルムの冬も過ぎ去り、待ちに待った春がやってきました。ハイジはもう嬉しくて仕方がありません。それというのも、今日からペーターがヤギたちを連れて牧場へ登るからです。かわいいユキちゃんやアトリと久しぶりに会うことができたハイジは、楽しそうに牧場へ向かうのでした。ところがどうでしょう。牧場に着いたハイジとペーターは、見知らぬヤギが紛れ込んでいるのに気がつきます。次回は再び牧場へ。お楽しみにね。Dira zure ondoan. Diola bati,